Albaik izena deko, eta egiten dugune da obstakuluk eta holan supera hau, bizikletiaz. Eta hori jakiteko nordan gehiago edo gehien bat disfrutetako, oso sentimentu politxe da gotie altura batek, ekilibrizioak egiten eta ikusten duzu arrez gautzen duzule, baina bueno, oso ondo da hau, adrenalina asko moten dutxu. Politxena mendian izaten da, hor da lurra estanien uniformie eta egin behar zuzenean ekilibrio gehi, hau zailagoa da, baina gero hirian dekozun abantegira da lurra izen da, askoz altura gehiago igual dozula, bordiek ez da esti apurtzen, askoz gehiago batzen dabe eta oso politxe haue mendian da, baina errez haue kalean. Bizikleta hau diferentie da eta azteko ziginek. Gero, traiektu luzetarako oso txarto pentsauta dauz, pedala asko behar duzuz, baina etxerakuen olan trukoak eta oso ondo dator. Ekilibrio askoz gehiago dekozu eta askoz komodo da salto itxeko eta holan.